Kaixo txoriene, kaixo Zigor Iturrieta jauna. Zigor beti azten da, saioa humorez, barrezka. Ikusi dios atzeko tipo hori, hola niten duenai. Bai. Bueno, energiaz hasiko dugu saioa, eta bueno, energia emoteko nik gaurkoan erresta txinatar bat aukeratu du. Yepa. Bai, bauko musika berri bat jarri zuen, pim, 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 piribiri, pim, pim. Eta horregatik, estreinatzeko, musika berri hori, nik erresta bat bai handik ekarri dut. Fenomeno. Bai, ondo pentsat gato. Kristatxo gira guria, lanea etorri eta ino, holako, hemen dauzkegun, sin más. Janiten dugu eta gaina ondo pasatzen du. Hau da, hau. Hori da. Fenomeno. Bueno, kontatu, a ber, pasein. Lan politxa. Azpizunak ikusten dut, barazkiak... Bai, txerrixan azpizuna nik aukeratu dut, berrez txerri solomuak iritzen da. Vale. Azkenean, merkiagoa da. Eta jatrete txinatarrak badauki hori. Normalean, eguneko menuak eta kostatzen da 8 euro, 9 euro da merkiak izeten die, jarraitzen da merkiak izeten. Ordua, txerri pisak bai izeten die, geixau. Udaberri biribilkiakin eta batera, eta beti aurkituko duen zerbait da, ez? Da, hori, arroza hiru gozamenetara, udaberri biribilkiak, holako wok pasta bat. Eta hau, nik pentzen dut beti egoten dela. Hoi asko alimoiera, eske asko dauz. Da nik ondako zuzela ningoten hau. Venga. Lehengo txerrixa zatitan ebaki eta agatza eta piperbeltza botakotzau. Gero gopor baten irina eta garragardoa nahasikou ore bat lortu arte. Aragisa ore horretatik pasatukou eta frigitxu. Gero barazkixak zatea hundixetan moztu eta txandaka sartaginan kozinauko ditugu. Lehengo azenarioa, gero tipula, gero piperrak eta azkenik anana. Kasola txiki baten gero, ketxupa, azukria, ananasukua, ospina, soja saltxa eta harto almidoia bota eta berotu ingo dugu. Eta azkenik barazkien sartaginen aragisa gehitxu, saltxa bota, apurat kozinatu eta zerbitzatuko dugu. Bera, solan, gutxinaka hasiko gara, hau egisa esan, hori, nik txerri azpizun aukeratu dut, baina zuek oiaskuakin beba inzeike, azkenean da, aragi bat lehengo frigitzia, olako, ore... Tempurantzeko bat, bai, tempurantzerako bat. Temporo bat izango zala, azkenean garagardoa, guk, nigoratzen ez, lehengo jatetxean lan egin nuena eta hor asko ataratzen genituen honek, ganbak eta horrelakoak horlierara, horrelako temporantzekoan, eta garagardoak egiten genituen beti, eta azkenean, tempura antzeko bat, ore hortatik pasatu, ura erabileman, gaina gazarekin erabiltzea, beti aize pixkat emango dio, eta interesgarria geratzen den zerbait. Hori da, 150 gramo irin, eta gero garagardua, 200 mililitro, joango gara, eskatzen dozkuna. Hori da, bai, eskatzen dozkuna. Esan dakoa, errezeta hau, Txinan ezaguna zen, baina estatu batuak egin zuten mundu mailara zabaldu zuten, estatu batuetatik zabaldu zen, gehien bat horre, 19. mendeen artean txinatar asko imigratu zuten estatu batuetara, urrearen, sukarraren ondorioz, trenean da lan egiteko eta beraiek eraman zuten errezeta hauara, eta gero, han ezaguna egin zen, eta hortik ja mundu guztira iregi zen, eta lehen esan duguna, horrelako jatetxe txinatarretan bada oso ohikoa dan errezeta bat, ez? Beti aurkituko duzuena, esan dagoa, lehengo arroza 3 zaporetara, eta beste biribilki horiekin, ez? Udaberriko biribilki. Gustatzen jatorre jatetxiak, pila bagaina. Ni egia esan aspaldien ezkoen, azkenengoa txinatar batean egon itzela, duela 9 urte erustut, Kanariar uartetan. 9 urte? Badi urteak. Badi. Eta enaiz, txinatar batera ustuten naizela bueltatu. Eta, takit, nire naiz, gustatzen zaizki, gustora nago, baina ez da tokia desateko, japoniar batetara bueltatuko nintzen, errezeta, hemengo betiko babarrunak eta jatera baita, baina holakoetara, takit. Bai, ez dakit, ni noixian behin, holan ez astero joeteko, baina, urtian behin edo, gustatzen da, normalian honek aukitzen daue, kosinatzen daue azukriakin, eta izeten die platerak, normalien astunak, orduan, noixian behin jateko da, batez behin bixamonakin dauenean eta holan. Bai, gaurputzak eskatzen duelako zerbait normalean, bixamonakin gaudenean. Nutrizionalki esan dezagun, platerrone, hori Patrik esan duena. Da, nos venga jateko. Azukrea da, deuka, desente... 60 gramo azukre. Ketchupa azukre pila dauka. Ananasukua azukria dauka. Orduan,
Ez da plateroa besta, gero hau bai frigituta soja saltza daukagu, orduan gatza aldetik ere altzatua izango da. Osa, plater bizi bada, gazigozoa, berak esaten du, ez? Ja, zaporeak ez dakit esan duten gainera errestan izena. Ez dakit esan duten errestan izena, esan dut. Txerria azpizunako zina biotela, baina, bueno, plateronen izena da, txerria gazigozo erara, gazigozo saltzan. Orduan, bueno, hori da, ez? Eta gero hemen, bueno, fama txarra daukana, azpizuna, txerria orokorrean esan behar dugu, baina txerriaren azpizuna, bueno, hor, dietista bat lehengunean entzun nuen, da, konparaketa bat egiten zuen, eta baia, oiaskoaren paparran antzekoa da, ez, koipe mailan. Gehiago dauka, baina eraberean xamurragoa bada jateko, eta txerriaren beste atalekin konparatuta, esan dezagoigu, proteina aldetik eta oso interesgarria dela, kanpoko koipeak eta ketzen baizkiogu, begira, aragi hau, garbi-garbia da, hemen ez dauka tartean inungo koiperik ez ezer, orduan hau da, aragi garbi-garbia, ez? Kanpoko telatxo hau, kentzen dela edo laban batekin edo eskuatik. Hori da. Nik utzen bihotza ze, bueno, gaurkoa. Baina samurtasun pixat behar du, eskartzen da, nin nahiago du. Hori da, bitu, zuk esan duztasun, entzun zigorrek komendatzen dauetik podcast bat, hori, sukaldari xei eta itxen dutziela, elkarrizketa, eta irakurri nagoen Enrique Tomasena, eta Enrique Tomasek berak badauka, hori, urdai azpikoan eta munduan ibiltzen da. Orduan... Ez dakiten entzako, honek dauzka dendak eta eta zazpi denda... Aeroportutan eta egoten da asko. Aeroportutan, da, ogitartekoa egiten jo, dana urdai azpikoa izaten du, urdai azpikoari. Hori da, bueno, beraz izan berez, bere gurasuek zaukielako, olako supermerkatu txikitxo bat Bartzelona. Denda txiki, denda plazan eruztu, denda txiki bat. Hori da, hori da, ziren, gero 2, gero 3, da untxe 127. Eta ziren esaten zauen, eske bezeruei entzunin bijak, ze batek, urdai azpikoa gustatakon batek esangotzu, urdai azpikoak daukana ona da txurixa, gantza. Baina gero, soiaz dendara eta dendan, bezeruek eskatzen dotzue, nik ez dugura hainbeste txurikin. Orduan, zein entzun biozu, ezkenean hori zure bezerua entzun biozula, ez? Eta, bueno, sin más, horrekin geratu nintzen, gantza, baietz, garrantzitsua da, baina zuri espajatzu gustatzen be, ezkenean zu kontsumitu biozu, eta gurosuna, ez? Baina hori beti esaten dena, ez da egizien hau da munduko onena ero ez da izan, baina ez pasaizu gustatzen zuri, hori ardoekin da gertatzen da, ero, jendeak hartu eta erosten ditu, ez da izan bat eurotako gardoak, eta igual, ez da gizu apresiatzen ardo hori, ero ez zaizu gustatzen, da zuri, 4 euroko ardoa gehiago gustatzen zaizu, orduan, bakoitzak hartzeko gustatzen zaiona. Beti txedotan dik, nire bikotiai, koitxaua. Ze, behesatu ez da. Ez que nik behematu dut etxeko txakurra, beti ade ematu ez da zu txarrena neri. Eta nik ez dut, hori ez da holan. Ez que berak ez da apresiatzen. Orduan, nik eroste ditxut olako bai jogur batzuk, hauntze esnianak, jogur bakoitza balixa daula, 3 euro eta piko, eta orduan berak jaten dau, baina ez que berak ez daki apresiatzen hori ona dala. Osa, ez bere jartzen botzazu, 50 sentimoko olako jogur natural bai, bardin jaten dau, da orduan esatotzat. Bueno, esposo apresiatzen zuretako hori eta niretako, bestia. Gaur gertatu zain niri hori, betxo. Lagumatek karreko diazu goizean jonez, da, pasa behar nintzen, horre, okindegia, panarra okindegia, izan zean, txoriene junginen gubera ganan arrazolan, eta iten du, gaina euskal ogie barruan dago, eta barrak eta iten dituzte, eta lagumatek, ostra, horra zoaz, ekarri dazu barra bat umie ogitarteko iteko. Eta dago gi barra, baina labian erreta, hau, gorra, ozer, ez, beste txuri hori, ez dira, baina, zer, ogia, hau da, ogia, koska egin behar zaio, kruntxe egin behar du. Hori da. Ez beste hor gordine izaltzen duten, hori, okine asko izaten duten, gu daukagu, jendeak bezeroak eskatu egiten duela, hemen kasu berdina, ez da, guri ezaigu gustatzen. Baina daukago jenteak eskatzen duelako, ze berez ogiak behar du gaineko oskol hori txigortu erotea, ez? Baina bezeroak etortzen dira eta hori, erdi egositako ogia, bueno, venga, hartu. Bueno, bakoitzak, hori ez beti esaten duguna. Hementxe, txerria azpizuna, moztu dolan mokadutxoak bezalako satitxotan, eta botadotza guia zuzenean gatza eta piper beltza. Gero, pasako ditugu, tempura honetatik, tempurai ez dotza bota ez gatza ez piper beltza, ez azkenean txarrixai botadotzat, eta, bueno, garagarduak bebai emongotza bere saporia, orduan ez da ubier, eta hau etxu. Testuria, erakutzeko zu eta purtxo bat, etxu, sardeskakin, testuria izango da, bilduin behar dudana, azkenean... Hori da. Ez du gura oso lodixa eta oso likidua bez. Eta irina egon bida ondo desegina. Orduan, ontxe, holan jarritxa,
Hementxe, hori da. Hementxe jarriko. Euskazu gero, pintzak hor dauzkazu. Bai, pintza dauzkator, platera be bai. Gaur, ondo prest. Ontxe, hemen jarriko zut. olixua bero dau? Ala! Ez uneko ez. Zamara sartu bat, orain dik ez, pixka falta zaio. Horan joan gara gure Hor, aragisa. hemen itego ona da, beti, tanta bat bota, Bai, horko tanta bat bota, eta gero berak esango dutzu. hori da. Ja, Bueno, urbil da bi. botatzeko modu. Bueno, oin azpizuna hemen gaudela, legunean fisioan egon nintzen, eta ez da izan, Lotura dauka, edo? Bai, Ontxe, bai, azpizunakin gabizena lenguean fisioan egon bai, nintzen. eta azpizun kontuak eta etorri ziren, ez dakit jatetxe batean, da hitz egiten berek, jatetxean azpizuna zeona, eta ez da izan, eta galdetu ni. Ostra, gizakio badukau azpizuna? Osea, a ber, ezagutzen du, behian azpizuna, saldiarena, ezagutzen du. Indio jarranata dana? Bai, horre, baina hori ez da azpizuna. Bueno, gizakio gantza badaukagu azpizuna. Soaza, hemen gerriko minat ematen diun hemen azpitik, gero doa hemen femurreraino, soaza izango zen gizakion azpizuna, eta batzuek gerra handia ematen dira, eta ez hori da gure alde xamurrena? Esan daiteke. Horan, kanibalismoan eta ibiltzen bazara? Patri, zuketan nik istripu bat izaten mendian galduta ez da izer, zu hiltzen zara, nik ez aiut hilko noski. Hiltzen bazara, eta ez badukate zer gehiago jateko. Enintzen fidatuko. Ez badukat beste zer jateko, aurrena jango gara zure soaza. Eskerrik asko. Bai, hortik oso interesgarria. Eta gero, iztarrak, eta norbait etorri arte. Zu baukatzu ja plana dana, inja, Apura bilurra ematu ez da. Vitali, ez. A ber, bio bizirik atatzen badara, iraungo dugu alda moduan, jango dugu, belarrak, erorkituko dugu, izatuko dugu, eta hori. Baina, a ber, zerbait gertatzen bada, eta niltzen banaiz ere, mesedez, nire soaza jango zenun, berdin izango zitzen. Oso ondo. Ja, hor, alde entzen da puntu bat, ez? Berdin da. Gero hau, Patri, bukatu, saltzan bukatzen da. Hori da, orduan. Osa, gingo da, geruzatxo bat, gorritu eta listo, ez? Hori da, txigortu apurtxo bat, hemen jetxingo apur bat, barrutik behin daixen apurtxo bat, baina hori, gero saltzean bukatuko da. Orduan, gero gauzia da, barazkisak eta moztu inbiditxugula, holako, eurak badakizu, errezeta txinatarretan, geixenetan, ez dieloan oso egosketa luziak, Normalian, guokian itxe dituzte edo sartakinean, eta hori, 3-4 minutu, orduan, barazkisak egongo die, trinko, hau da, atente ez dauz oso potxauta bez, baina horrekin eta gero saltza batekin bukatuko. Beraz, honek joango gara, gutxinaka, eta behitxolako, honek ez dago eragisa bezemoten. Ez, horrela eman da, ez da egite. Bai, horrelako, zizpuritxuak ez. Honek buñolotxu. Bueno, oin, pipermorrak uste dana, legunen komentatu nizun nola izan ginen, erresan tobian izan ginela. Zenbat atara zinuen? Azkenean, nik hartu nituen niretzako Gaina, esan pipermorro, pimiento najerako piperra erabile nuen, hau baino luzen gaua zan, eta bideoako inbidaldu dizkiate, behiratu, hor nola ibili ginen lanean, eta erreik egin, lehenengo zutan erre, 150 kilo ez da izan bat erren nituen, 150 marrero. Zu ibili zinenan zuzendari bezala? Ez, ni ibili nintzen erretzen. Ni nintzen erretzaia ofizial jarri nintzen. Gero, ni ibili zien zuritu iten zien segituan, gero ja moztu ataletan, eta erolako oliotan frigitu aldi bat, gero utzi epeltzen, pototan sartu, eta gero, ordu erdian ero izan genituen, uretan, hori, irakiten. Eta garrantzitsuena, zenbat ekarri dituzu txorien hemen zure taldelatetan eta banatzeko? Lau hilabete egon behar dira oraindik potoan, eta ja ondo daudenean zuen jateko, ze zuen bestela nidakidan batek ez du iraungo, eta jateko munduan daude. Baina lau hilabete eta gero hartuko dute behar duten gorputza eta zaporea, eta orduan ekarriko ditut. Oraindik, txorieneko denboraldian ongo gara, lasai egon, orduan dastatuko dituzu. Osa, atoren urtean, ja 2008an hori, ez? Eta egia da, emate izun satisfazio handi, ez zuke indituzu, ez prozesu guztia zuke egin eta hori, gero, presio aldetik ere, guk azkenean, erosi genituen 16 kilo, hortik gata zaizkigu, eta 12 poto, gure txerako, eta 12 poto, eta ordaindu genuen kiloa euro terdi, gero poto sarpio etxean genuzkana potoak eta tapak bai erosi behar esan dituen da hori, eta esan nuen, presio aldetik eta egia da, goizeko 9:00 arratsaldeko 3:00 arte gelditu gabe ibili ginela. Baina hori bebai plan bada, eta azkenean da, eguna pasatzeko aukera politxa, gurot esan,
Utzi ziguten, hau zan, gure lagun baten, gurasoen han jaio ziren. Bereiek, gero matinara juntzien, bizitzera, eta bera alabatan jaio zen. Baina, kontatzen izan, Tobiak azkenean dauzka, ez dakit, jende gehien bizi izan danean, ez dakit, egun bizten izango zituen, gaur egun, ez dakit, dauden bizitzen urte guztian zehar bertan, 10 ero. Bestela, udan da bai juten da jendea, eta hori. Kontatzen hango historiak, herrikoak, eta ez, beraia dauzkatea, laro eta pikurte. Eta jende helduarekin, histori zaharrak eta kontatzen, nola batzen ziren. Belaunaldien arteko lan, oso ondo pasaren du. Benetan izan zen, esperientzia, lana, paliza, baina ez da izu irratia piztuta dagoela beti eta gaur kontu zarrak entzuten da hori. Eta gainera, nik pentsatu da, ez tozula ibili beroan hau Excel bat izango basan moruan olan kontua eta katalaten, seguk lagun batekin beti komentatzen dago, ez bera ikustetan alko asko perretxiko bila juetia. Bai. Baina beti soriara jueten da, eta beste batek esate dutza, zuk ordaintzen dozu, gasolinia, araño bidia, parkina, gero eguneko baimena hori ordainu biosuna, hori ez, perretxikoak hartzeko. Eta gero hartzeko, perretxiko batzuk, nik nahi xaudot, hori ez, merkatura juetia, 1 gramotxo erostera holan tortilla bat eitxeko afaltzeko, eta jazta. Eta berak bestiek ez dutza, baina nik eguna superondo pasatzen dut, azkenean da, aukera bade bai, eguna kanpuen pasaetako ez dakize da, beste bat zinera doien bezala, da, 50 uste itxu, bikotia bera, umea, palomitak ez dakize, gu mendira goi ez, da hartze itxugu perretxikuak. Eta holan pentsauta, ez tozula pentsau hier, bani tortilla, merkiago batara jase, frutalen dara joenaz da hor erosi ditut, ez dakize presiotan, ez dala bakarrik janari izan presizioa, baizik eta... Atzo Jabikin hitz egiten nuen, Jabi da gure eskolako guraso bat, nire semean gelan dago, eta berak izan duen, niri perretxikoak biltzea jatea baino gehiago gustatzen zait. Bai, Osa, bera doanean hor eta aurkitzen duen horan. Zaiozu Jabiri niri jatia bilatzea baino gehiago orduan, kaldelan politxain geike, Jabi, askotan, etxartzen ditu eta banatu egiten ditu. Hombre, bai, jaten ditu eta gustatzen zaizkio. Baina biltzeak oraindik gehiago gustatzen zait, jatea baino, jasotzea da beretzago eta jutea hor. Eta, 3-4 ordu mendian ibili, eta bapatean hori pun, eta guzti itxuzen, han 4, han 5. Eta beraz, ja urduri jartzen ez, ja joten ez, hotzara usten dut iskina batean, eta ja emozio hori sentitzen duela, emozio hori daukagu produktu berri bat ezagutu delako orain, gaurkoan txori. Bai? Anana mota berri bat daukagu, Sugar Loaf anana. Sugar Loaf. Loaf. Sugar Loaf. Sugar Loaf. Loaf, no esaten da, baina. Loaf. Loaf. Sugar Loaf. Zer nahi du esan loaf? Loaf da... Azukre, azukre? Da satia, adibidez meat loaf, da aragi pastela edo aragi satia. Orduan, da azukre satia. Pink loaf? Zer? Pingel? Ez pink, txerria. Pink. Oink itxen daue. Pink, ez pink da la rosa. Pig loaf. Bai. It's okay? It's okay, ja, bai. Ja. Igual iraileraino joan bizara errepikatzen, baina, ya está. Osiatzen, gero frantzesa zinitzen ikasten pila bat, da. Je parle français très bien. Oso ondo, orduan Sugar Loaf anana, hori mota berrixa da, ez? Bai, Afrikatik dator hori. Bai, ganan ekoizten dute, eta, berezitasuna bestarekin da pixkat luzengagoa dala, kanpotik berdea da, eta gero haragia zuria da. Egia da, argazkian ikusten duzu, eta ematen du, bakizu, hor anana dauzkagu, eta erdian zulua daukatela, ez? Bakizu erdian ananak zuntz bat izaten duela, jan aldala, baina ez da, oso atsegina jatekoa, gogorra eta fibra zuntz asko dauka, eta kendu iten zaio erdia horregatik saltzen dituztenak konserban latan beti dira, horako disko bat eta erdian zulua daukate, da erdiko zuntzak kendu dietelako, honen zuntza antza biguna da, erdikoa. Argazkian ikusten da, bai nola zuntz pixat erdian badaukala bere trokotxa ero esango genuke guk Bizkaian, baina antza biguna da, ez? Eta beste anana baino gozoagoa da, oso gozoa da, eta pixkanaka, mundura zabaltzen hasi dan zerbait da, baina jendeak ikusten du egia da, dendetan da ez duela horren besteko arrakasta izan, zekanpotik oso berdea da. Eta zuk ondoan ikusten dituzu... Eta aragixabe bai... Tradizionalak eta... Eta aragixabe bai, ez da txurixa guztiz, ez da alako txurixa. Horiska... Baina da, hori argixa. Orduan ni egisa da, joetena zela, atzo ananak eta erostera joan nintzen, eta, gainera, kontakotzut, bat, holan potekua hori pototan datorna, 6 eurotan ikusi nauen. Hori nauen erosi. Baina hori da, ikusten badot, holan bat,
oso horiska eta dananik, automatikaki pentsatzen dut. Hori izango da, dultzia, goxua, ez? Hola, nik uste dut hori kolorekua, hori horixa, horrek pentsatzen dut. Horrek egongo di goxo-goxuak. Baina bai, bestiak txurixa bada, nik ez dakiten dagoen hartuko behitu. Igual da, oiasko eta bezala, bakizu hori izan zabien, ez? Kolorantieta batzuk jartze dut ziela, azkenean, batean batek aukitzen bada oiasko horixa eta oiasko txurixa, geixeno jotzen dagoela oiasko horrei. Nik uste dute anana hau zabalduko dara, ze gaina jasangarria bada, zeur gutxeo behar du, eta gaur egun badakizu urakin eta nola gabiltzan. Eta alde hortatik, ur gutxeo ekoizpenean behar duenez, interesgarria uste dela, eta, zapore gozokoa bada, nik ez da, nola ez da nin lehenago famatua, erdiko trukutxik ez badauka, eta dana jangarria, gaina, luzenga eta tamainu egizan, tamainu derreko ikusten da. Ez da hain ezaguna hain, ze azkenean ganan bebai, ez da hain ezaguna, ze bestako biztanleek besta ez zauien hainbeste ezagutzen. Ja. Igual hori kanpotik ematen zain horan luzenga dala, berdi, ez dakiz esan zaren, hau ez zabaldu, ze hau txarra egongo da gero behitu sorpresak. Hementxe, txoinen zigor, hementxe ja, ara gisa, ja daukogu, hemen gure bitxue gainera, Jateko moduan da, nik aguantatzen nabil bat ahorre sartzeko. Kurruskari dauz, gero egisa da, saltzen dugunean, azkenean galduko daue testura hori, da egongo dia, biguntxu gauak, baina hori da gure duguna. Orduan, ontxe, gehitxu bitxugu barazkixak sartagin baten da joango gara, horrek erregosten. Barazkixak nik ordenean jartze ditut, lehenko azenarioak, gero tipula eta gero piperrak, azkenean, gogortasunan da arabera, baina, danak batera sartzen baitxuzu bai, ez da SB pasatzen, ezkenean kosinauta egongo die. Eta satixak, bai izaten dela satixak, haundixak, ez alako haundixak igual, baina, bai, mokadutxokuak. Ez di holan sati txiki-txikixetan eitzen, ez SB. Da orduan hori izaten da politxa, holako salteatuetan, da holako txinatar gaziko soplateretan, kolore danak, ez? Egongo da naranja, berdea, gorria, horia. Begietatik sartzen, berda, patre, hori bakizu gaur egun ze garrantzia dauka, izan genuen legunen, liburuetan, gastronomi liburuetan, koloreak eta ze garrantzia daukaten, eta garai batetako gastronomia pixka zala lehenago, marroia, haragi gixatua, marroia, eta hilarren batan iskutuan nolan berden bat egoten zen, eta bate patata pixka sartzen mazio, zuri pixka sartzen zen, baina kolorea hor askorik ez egia zen. Eta hemen, kolorea dana dauzkau. Eta nik ananakin nolan bukatzeko, nik beti uste izan nuen ananak, eta jende askorik egin da, zuaitzetatik, zuaiz batetik zetozela. Eta, guk horre Portugalen, Azoresen, aukera izan genduen, nolako, ananak bertan ekoizten dituzte pila bat, eta nola ekoizten diren ikusteko, eta ikusi prozesu guztia erakutsi ziguten, eta nola lurretik ateratzen den, lore bada, holan ematen du gehiago, ez dakit, nola dau bestea kaktus olako antzeko bat, eta erditik ataratzen zaion frutua, bakarra, eta hortik gero atartzen dutela anana, baina hori kurioso iruditu zitzaidan, esan zelaianan pila batea irekita, eta ikusi zenun Azoresen, emoten dutzela sua, ze azkenean bie daue, karo, aztia, ze Azores, hotza da. Eta azkenean fruitua anana tropikala da, orduan beru emoteko, hori, izen dauela olako, sute batzuk. Kontrolatua, temperatura. Hori gaur egun tradizionalak ingo dute hori, ez? Gero suposatzen du gaur egun ja, negutegietan eta ingo dute, temperatura ja izango dute horrela kontrolatua, eta urdai azpikoak eta bilu. Tobiara juten, ondo pasatzen za herri batetik, eta hor urdai azpikoak eta osoikoa dira. Eta daude, hainbat ikuste dituzu etxe txikiak gehien bat, baina gero dauzkate, ez da izen bat etxe altura desentekoak, eta gaina kanpotik, holandie, emate dute, fabrikantzeko zerbait, o eskolak ero diela, zerbait holan, eraikineak, eskola den itxua da gehiago doka, baina lehioak goikoak danak zabalik, ez daukate kristalik ez ezer. Eta da, urdai azpikoak eta embutiduak eta euskate, eta lehortzeko. Karo, ura tokia horre fresko iten du, horre udan ere, honek Amelian da homak esan ziduten, negua, udan, manta jarri barra. Egunean zehar, bero handia, baina hor, manta jarri barra. Hor, ideia bat iteko, hau dago, tobia dago, Baldezkarei, estazioa eskikoa, mendiaren bestaldean, han beraldean,
handik korrika menditik, asmoa dauka juteko ematen, nik uste dut, 3 ordutan iritsiko ginen Baldezkara ira. O 2 ordutan igual. Segun ritmoa. Habe nola nabila. Zuretako ordu erdi. Bueno. Gazik osoa gaurko errezeta, gustu gastronomikoak hor sartuko ditugu, eta hor zenbat aldi izaten da, gazteek eta helduek, erosarrek, gustu ezberdina ditugu. Zenbat aldiz esaten da, ez hori, bueno... Horrela izan da, beti. Horrela da, eta hori aztertu leike etxian, ez? Baina hori beti izan da hori, ez da oin gaur egungo gauza, hori, eske batzuk esatu du, hori gaur egungo gauza da. Ez, hori beti izan da nik uste dut. Bai, hori beti da nik izan da, eta egisa da, hori ez, Gabonetan ikusten dela gure etxian batez, ze belaunaldi desberdinak elkartzen die etxian, eta orduan nausixek, nire amamak gainera, beti gureko dauin, menu bardina. Eta menua izango da beti kroketak, arrain sopa, holan, ez? Txerri masaiak, edo arraina laban, edo holan. Eta gaztiek, nire neba sukaldarixa da, eta berak zer erungo da, holako tartartxoren bat, igual stick tartar bat, edo eramango da, beste gauza bitxiren bat. Eta orduan, hor, ikusten da, lenguzuek eta segitxuen probatzen dauela, eta nausixek batzuk da, hori nire horrezka gustatzen. Eta hor, azkenean gustuak. Baina nik hori ezagutu nuen, adin bat daukaguno gero hori, nire aikitek eta nire gure etxian beti Gabonetan, beti, zuk esan duzula, beti bardina, eta hor gure aikia hasi zen, gauza berriak ekartzen, oizian behi, eta karo, orduan, nire aikia zen gaztia, bai. Eta gu ja umeak, ez, jaio berriak, eta karo, nire amamak eta esaten, baina zer, betiko ingo, hoi asko frijitua ez, eta oina, zer da hori, aguakatea, eta hori zelan jaten da. Eta hori berdia postre, konpota ingo du, eta ez hau, zer, kiwi, da, hori azala janiteak horri. Da, ontxe behitxu, kiwi xakorra hortuen. Eta gaur egon, hortuen, behitxu, guk handeko kiwi pila bat, horra arritea, botazuena iraieko arriteak, txikitu zizkiunia gehienak, egia da horre, behitxu, Durango nezan jarria jauzia arriti, baina euban, kriston arri izatiak. Eta kiwi guztiei egurre eman zian. Eta gaur egun horretik oso ohikoa dira, eta gaur egun gazteak, hori, sushia, takoak, eta holakoak, eta ni hori, gustatzen zaizki, baina nik aukeran jango nuke, ez da osatzuk, eta beti ongo aldaketa hori, nik uste dut. Ez dakit, nire etxian, nire aitzitza Jesusek, onartuko zauen plater hau, Gabonetako plater bezala, kontako zuzen, berazan, oso tradizionala, bere gustetan gagoen gainera, asa jatia Gabonetan da, babarrunak. Gabonetan urtero asa janikena, gauza berria sartzen ditut, baina asa ezin da inoz faltatu gure. Hori da, orduan, ez dakit onartuko zauen platera, baina nik pentsatu dut gustauko jakola bebai holan itxu probatzen bazauen, nahiz eta zapore desberdinak gauki. Hementxe sartaginean, hori injogu barazkidanak, ontxe, apur bat pasatzen danean, jarriko bebai, anana, azkenean anana da, bigunena da, sukre pila bat dauka, ur pila bat bebai, orduan, apurtxo bat itxoen gau, eta gero sartagina bebai, piztuko hemen, lehengo, hemen gehitxugot, eta ingau saltzia, orduan. Pero hemen, auliberitxikotu, negoz auliberitxikotu. Bai, venga. Igual aldatu ingo betu. Hori hor, eta hemen jarrikot kasola txikina. Orduan, hau, fuerte, oikua, fuerte bebai, eta hementxe, hasiko gara gehitzen. Lehengo, anana daukau, beraz, hementxe? Ananasukua. Azukre zerbait izango duela, ez? Bai, nik erosin hauen, honek normalian paketekuak eta pila badauz, eta nik erosin hauen bat, hori, euneko 0 azukrerik gabe, ez dakize, baina, beti da daukie. Anana berak bakarrik badauka azukrea, hor, ja azukrea sartzen ari gara. Eta, etxian, aukitzen bat zuelako likuadora bat edo hori, ananakin bebai enzeke. Gero, soja saltxa. Gatza. Gatza. Joan gara, gatza eta azukrea botatzen. Igual dena. Venga. Oin, azukrea. Literalki azukrea. Azukreak azukrea izaten duela, normalean. Hori da. Gero, beste toki gazi batez, baina, desberdin eman gotza ospinak. Azidoa. Hori da. Gero... Kaloriak, horbe, ospinean, alkohola dauka, orduan. Ketchupa gauiko da azukria eta ospina. Beraz, dana batera. Dana batera. Eta gatza, noski. Hori da. Eta tomate zerbait. Esango da potentia. Eta gero disolbatuko dugu, hartu almidoia eta gorputza emoteko, ez? Apurtxo bat, hori da, gorputza emoteko, gure saltziai. Zer? Sudurzuloa garbitzeko, erra. Bai. Hombre, hor, azkenean,
bueno, ospina etorri dana, ospinan alkohola da, sudurretik sartu den da, eta nabaritzen da, ja, bueno, sartu gara jatetxe txinatar batetara. Bai, ez da. Hemen nabaritzen da, ja, jatetxe txinatarrean gaudela, eta gaina, saltza hauek pixkat izaten dute, ez? Izaten dut, loditxoak eta ero, ni olakoetan izanean, ikusten da, haragia bildu iten dutela, holan. Geratzen dela, ondo ebatzen, haragi holan besarkatzen saltza. Bai. Lagunak di eta. Bai, saltza lodiak eta gaina kolore holan brillanteak izaten dira, eta... Ontxe, ur apurtxo batekin, disolbatuko dugu hartu almidoia. Eta hori, azkenean saltza horrek, zigorrek esan dagoen bezala, besarkatzen dio da horre saltza potoluak izaten dira. Patri, hori, sukaldaritzana, azkenean, gaur egun, nik uste dut pasta eta pizzak eta oso ohikoa dira etxe guztietan. Bai. Baina, hasieran horrek, etorriko zirenean, hemengo ez nagusiek esango zuten. Zer da hori, pizza hori, hori zapal hori, horre tomateak gainen da. Igual, 80 urtekin edo probauzaren lehengo pizza, eta gainera ez jakon guztetan asko. Horretik, bien. Hori gabonetan, ez, asakin eta gabizela, berak asak eta barruna da jaten zauen, egunerokoa. Eta guk jarten gaben, hori kroketak, patea, ez dakizer, eta berak inoiz gainera ez zaben probatzen, hori ez gustatzen. Hori ez da, horrean ez gainera, berak esaten zen beste hitz bat, ez, oin ez totela esan biet, baina hori esaten zen, hori pijuendako baskadixe zala. Eta hori. Gure txian egin esan, bai hasieran, gero nik urtero beti bi gauza berriro urtero sartzen ditut, badaude batzuk, hori ez, asa, barraskilloak, arrain sopa, badaude batzuk, urtero daudenak, eta beste bi berri sartzen dira, badago batean bat igual errepikatu iten dela, ez, indala 3 urte intzen duen hau, da, berriro iten mauzu, oso gozoa egon zan, ez da izan, da, bueno, baina bestela gu ere oso klasiko gara, Orduan, hemen, ez da eze pasa. Bueno, hemen gure anana, gehitxu dou, hemen beste barazkisekin eta gehitzeko, saltzia bebai, ikusten duzuen moruan, loditxu da, eta badauka beste gorputz bat, eta, tokatzen da, dana elkartzia. Dana batu. Sartagin, nahiko kantidade haundixak egin joguz, jendia etorri da, bakitzu, taperrakin, da, astia ondo asteko, gaur aste hartia dela, da, aste osorako... Nik bakarrik julen taperrak usi dut, baina... Ez. Jendeak ekarri hau, gainera makillajekuek esan doztiese. Beti makillajekuek gauzia da, beti eruten dotzagula gauzak osuak. Beti pastela, gaietaz azkenean, geixen hobetoen irauten dauen gauzia da. Eta esan doztie, lehenko gunean ekarri zinolako empanadat, ze goxua, ekarri bizu gauzak gazi geixau. Eta ez da, ingot kantidadia. Ez dakiz eri ez dutela ez eramateko? Zerako gaiztua. Ez. Gu, hemen saiatzen gara, hemen egia da, txoriene hemen gaudena baino gehiago bada. Hor, daude, esan dagoa Patrik esan da, makillajeak, programa montatzen dutenak, eta saiatzen gara noizean behin, nik uste dut, ia egunero zerbait eramaten dala beti barrura. Bai. Eta hor, alezak ez da, hau da, jentea gustora izateko, eta, agertzen ganean olako pastel batekin, ez da izekin, eskertzen dute, eta hor lanean daudela, gelditzea momentu bat horre, zerbait probatzeko, ze gaina azkenean, txorienek hori dauka hona, ez? Eiten ditugula gauza beti berriak, ez? Ez ditugu hemen etxean, beti probatzen. Babarrunak eta horrela. Beti probatzen gauzak, ondo atarako dira beste gauza batzuk, nahi xau ditugu beste errezeta batzuk, baina azkenean, nik beti izate dut, meritua dauka, ze errezetak lehengo aldiz probatzen ditugu hemen txorien, ez da gero gu atzaldin ibiltzen gara lan praktikatzen lehengo aldiz da behai, hemen esperimentuka ibiltzen gara. Orduan, hemen gure saltza ikusten duzu eserako lodixa, eta ontxe, ez dauzkat, baina ontxe oso ondo geratuko ziren hemen, adibidez fruitilor batzuk, almendra batzuk, sesamo hasi batzuk, bai, ez? Holan, horrek emango ziera, ikutu kurruskari, badauka gazia, badauka gozoa, badauka gantza, badauka fruta todana, badauka hau platerosoa da. Eguneko fruta razioa hemen daukazu. Hori da. Hau jaten baduzu, eguneko ja horrekin, barazki, hau da, Patri, legunean zan zen un platerra, neurriak, ez, neurriak eta ez. Ez dakit Harvard platerean hau sartu gozko, A ber, badaude gauzatzuk kanpo daudela. Edari bezala, garagardua eta ananazukua, Patri, saltza garbi bat ingo egin nioke, saltza garbi bat egin da, errezeta hau oso ondo.
Zuk hartzen diozu eta egiten diozu barazkiekin indako saltza bat, eta ero bustitzen duzu garagardoarekin pixkat, eta listo, baina barazkiak eta txerriki utzi da. Esan izango. Claro, saltza gazi gozoa da. Gozoa nahi eta nahi ez izan behar du. Hori, ikusten duzu ointxe itxura hartu dauela, ematen dauela, jatetzer txinatar bateko plater bat. Honek bia ditxu, behitu. 3-4 minutu bakarrik, apur bat dana kozina hau daixen, orduan guetorriko garaia, platera montauta, eta jatean eta probatzera. Hementxe dau, ja saltzatxua prest. Ze gustatzen gatzu gehiago, beltza edo laranja jateko? Nik uste beltzean politxo ikusiko da, ez? Bai. Argazkirako beltza igual, eta guretzako laranja. Argazkirako beltza. Honek endu jako lehen zoskola. Bai, horrek egiten duena bai, hori gertatzen da askotan, gero saltza loditu egiten duela, claro, horrazkenean irina eta dodenez, saltza gertatu alzaigu, orain di pixka lodiagoa geratzea horren ondorioaz, ez? Kanpoko geruza kenduta. Bai, eta hau da, gure txerri azpizuna gazigoso saltzarekin. Eta hemen ikusi zeike, daukan kolore danak, berdea, horia, gorria, laranja, dau, zuretako eta nietako. Bai, eta ja hor listo utzi jugu urrengo azkenengo errezetaren osagaiak, orduan guk segi da ningo du dana. Bai, eta zuza daukatzu? Olako ogitxi gorki bat. Gaztarekin, arrautzarekin. Kombinazio ona. Gazta karrizut gaina iratiko, oberena. Dauka sukria, Bai, baina gozo dau, baina ez da gozoa, hola esateko dago. Ez da postre bat. Ez da postre bat. Igartzen da ez da postre bat, baina bai, eskenean saltza pila bat dauka, eta igartzen da, baina goxo-goxoa dau, eta xamurra. Oso ona. Nena, berua dau. Hala. Hala, sueltokira. Hori da. Ba, esan dugu, ingo izkizuet horako ogitxi gorki batzuk gaztarekin, darrautzarekin. Eta nola ingo duan? Oso erza. Lehen bizi, ogia serratan moztu eta labera sartuko du txigortzen. Jarraian, gazta birrinduko dugu eta horri gero ardo txuria jungora botatzen eta olako ore bat egingo du. Ore hori, ogitxi gorki gainean igurtziko dugu, arrautzak uretan galdarrestatuko ditugu eta gero ingo dugu olio erre bat. Baratxuriakin, persiarekin, oiek pixkat gorrituko ditugu, iragazi eta ero izango da. Ogia gazta igurtzita, arrautza, eta arrautza horren gainean, baratxuri hori eta erreta holan pixkat. Eta mokaduan, ero jateko, ero lako zen. Osagai horreikin ezin da ezebet txartu egon. Ez, egia esan, ogia, gazta, arrautzak tartean egonda, zerratara alda gaizki, ez? Bai, beti ondo. Ez errez. Eta bueno, hau moztenoan bitartean, patria dauk oso histori, parregarria ni izan oso parregarri iruditu zaiz, zeuru, hor tartean daudenei batzuei baita, horrei parregarria, baina, jabei ez. Patri, kontatu. Horti doia gauzanik aldetu binotzuna, gaztadan ardi esniana, edo behi esniana, horti doia gauzia. Eta, preferentzia gastronomikoak, bizen berbetan horreina, eta Grezian, egonda preferentzia gastronomikoak ez dakit animalixek hori daukien buruan edo ez. Okiten da, normalen, bai. Edo zein belarrezei gustatuko. Bai, dauki bere preferentziak eta igual ointxe Grezian aldatu indie, ze kostaldien egondi olako uholde batzuk, eta, egondi zelaixak eta landak, guztiz ondatuta. Orduan, zabizen, olako arditalde bat, zaukien belarraik euren zelaietan, eta joan dien, aldameneko zelaian, zaben olako negutegi bat, sartu zien, eta hor zauzen landara danak jarin zabien. Orduan, urrengo egunean hartzaiak ikusten zaben, urrengo egunean edo atzalde horretan, hartzaiak ikusten zitsun ardixak, zelako arraro zauzen, eta ondoko zelaiko negutegiko landarak, zien marihuana landarak. Orduan, ardixako itxaua, hor zabizen, kristoneko koloko jakin. Eta hori, nibili zien. Bai, gaina, esan die... Historia, anekdota bezala, kuriosua. Esan negutegi ilegala, farmazeutika baten negutegia zan, eta kontua da, beraiek esan, jabeak esaten zuen. Lehengo, barra ero negarrein. Lehengo, lehortea. Lehengo, hori, berote gisa, hori ez. Lehorra zauen da, eren bat galdu zabien.
Bigarren erena uholdiekin. Eta geurak esaten zen, jo, bueno, behintzat negutegi bat badaukagu, eta hangua babestuta egongo da, gero, ondoko ardixak joen, eta jan, orduan, bueno, guztiz, pikutara joen jakien, urte horretako marihuana sasoia. Berez hori, kontu zibida, animalixek be, eurak be, ez dakit pentsatzeko gaitasun minimo bat aukiko da bien, baina esango zen, Jose pasatzen jat, arraro sentitzen. Bueno, baina hori izango zen, azkenean, ez? Nola izan zen? Kafea, ez? Kafea nola deskubritu zen, esaten dutena hori, ez? Artzai baten, Etiopian artzai baten hauntzak hartu, eta landare batetik belarra ostoa jan, da ikusi han saltoka eta zebiltza. Energia pila batekin zabizela. Ze pasazai hau, eta hortik ez, kafea de. Bueno, marihuana, ez dute deskubritu hauek, eta marihuanak zer egiten duen, baina bai... Betxo, hemen dauka datua, 100 kilo cannabis baino gehiago jan zituzten. Osea, koitxauak honek ardixok. Bai, koitxauak eta batez, eta Jabia horrena. Nik usiot, interneteko bidixuak eta hori txartu dauela hori esein zuen etxietan, mesedez. Baina hori, igual txakurra emoto dotzela, erateko garagardua da, igual txakurrak egarrixa auki. Baizera. Eta hori, eta gero txakurko itxaua maria auta joten da. Da, eskenien, animalixei, horre gauzak, bakitakizuela, baina horre gauzak, mesedez, eskenien, Hori apetzatua da. Sardeskarekin hemen inbar nuen, baina birrinduta nahi duanez, holan krema nahi duanez. Osondo? Hemen birrinduko dut, eskut birrinduko dut. Gazta ona. Bai. Beti, holan, gazta bat etoten jatzunean burura, euskal gazta bat, jendiak betez dut. Nire guztokuena, Iria Zabala. Nik zigorre galdetzotetenean, beti, iratiko gazta. Iratiko gazta oso apresiatua zigor iturri da. Nietako bai, baina... Iparraldetik enekori ekartzen diotele bere lagun bat hartzaia dauka. Bai. Eta handik ekartzen dit, presio honian gainera, eta, aleseri ekarri diote gazta bat, osua, eta egia esan, presio aldetik oso ondo, gazta zoragarria dago. Eta platerra, Iria Zabalekin berdin indezak. Erronkariko gazta nire gustokoena. Erronkariko gazta. Hori da, fuertetxua, dauka gazi puntu hori, niri erronkariko gazta, wow. Bai. Zoratu itxo ez da. Egia esan, Euskal Gaztak, Euskal Herrian alde hortatik suerti daukagu, oso gazta. Eta eta horrek ez, gero badaude gaur egun, Euskal ari dira gazta urdinak egiten, gazta freskoa bertakoa, otzara gazta. Otzara gazta, bai, hemen ekarri dugula da. Eta, Euskal Herrixan gazta oso ona, eta ogixa bai, betidanik jan izan dugu, beti gure baserriko ogixa, ez? Hori hau kanpoko azala apurtxo bat lodixaua daukona, eta hori barruko bai trinkua, eta baserriko ogixa hori zelako goxua. Gaur egun, lehen komentatu dugu, ogixak badauzela horrek txurixak, erdi egositxakuak, esaten dago, ama orea dauka, baina ama oreak aukitzean deiak horrek, ez da gura besta esatia ogixa ona izango danik edo ez. Orduan, hori lehen gunean aipatu gauen zakitatzo edo Juan Senastian aipatu gauen, Iban Jarzan aholku bat izeten da askotan, hobeto da, begibiztan, askotan, ez tozu jakiten zein dan ogixa ona da ogixa txarra. Hori, usainean, asko, azkenean dauka, ogi usaina, pila bat, zaporean, nola ez, baina hori denda baten ikusitza edo, kindegi baten, ez tozu jakingo, ez? Ezingo duzu jakin. Ez, eta hori, azkenean jakin bizuta, gero, erosten badozu, heltzen da gaua, eta izeten bada, olako gogorra, harri baten, hau bezain gogorra, edo kiragoma bat itxeko txikle bat bezala. Edo txikle bat bezain biguna, hori ez da benetazko ogisa, edo hori ez da kalitatezko ogi bat. Azkenean ogisa dau, pentsauta, bi egunetan irauteko. Baserriko ogisa, da ogi honak. Orduan, horrekin bai, kontu zibilibida. Bale, ogia txigortzen, orea inda daukagu, arrautzak aldarrestatzen, nik atza botatzen diot, eta ospina ez zait gustatzen botatzea. Orduan, hauek ingo dituguna da, oin, eta atera ingo ditugu, hemen 3-4 minutu behar esaten dituzte, eta hemen bestaldetik baratxuria gorritzen jungo da. Ja, behin, dantzan hasi zaigunean baratxuria eta pixka kolore hartzen, zua itzalingo dut eta presila botako dio. Eta gero, oin osaiak izango ditugu hauek aldarrestatuta, atera ingo ditut, hemen lehortu ingo ditu pixka bat, gero, hau ikusiko zue, iragazi ingo dut, eukingo dut hemen baratxuria eta perresila, hau dantzan hasiko da, eta, bideo erakutsi bizu gero nola egiten dugun, atalez atal, eta ikusiko duzuen nola montatzen dugun,
plater errez eta goxo. Hemen gaude gure errezeta bukatzen. Gazta beldur gabe jarri, ogi gainean, ogia ondo txigortuta. Eta, hor, induguna da hori, perresila erredugu baratxuriarekin, gero iragazi dugu, eta hemen daukagu olio pixka bat, arrautzak aldarreztatuta, eta orain, hartuko dugu. Kontu handixeakin, ez? Ez apurtzeko. Hori da. Eta bilo, hau jarriko. Platertxo bat atara, Patri. Zago goxua. Neosuna. Hori gozaltzeko, be? Bai, gazta potente dau, Hau, holen, ondo? Bai, bat. Gola handixe gixak edo. Batea, gero jarriko dugu besteat. A ver, bi jarriko dugu hemen. Venga. Jak. Pago izan dako bana. Jak. Gero honi, botako dugu. Eta gero olixoa gainetik, ez? Olixo pixkat, bai, sustantzi guztia hemen da. Sustantzi guztia ero. Gero jendeak esaten dago, gozaltzera joaten da, ez nik aguakate tostan, mesedez. Hau eskin ezkero, Patri. Hemen dago zuen, gure ogi txigorkia gaztarekin eta arrautzarekin. Eta hau, bero dago oraindik. Erditik ez, bai, eta gorrinkoa zabaltzeko. Venga. Venga, utzi hor, zela, sekin duingo da. Venga, moztu, eta gorringo dana, eta jariak horreko, eta hasiko gara agurtzen programa. Eta bi hemen izango gara aste azkena errezeta pila bat, eta bitxartian, hemen egongo gara muturrak zikintzen. Bitu, erakusteko zaten dagoen. A ver. Hau oso goxua dago, oso erreza da egiten, hori ere bai oso goxua dago, eta ikusi duzuen. Daukala misterio handiri, beraz bakizue intzazu etxean, kozinatu eta bihar txorinera.